Bizitzan sarri nagusitzen da, zoria edo mentura. Maizagoa ere gainentzen zaio, esfortzuaren abentura. Lan hauetara animatzen nau, nigan izan gabe dudak. Taitorpen hau soria zuretzat da, zuenen neguetan uda. Uinetan bilatzen dugu irakurleen biluga, baina uaitzaki salatu nahi dut zaharretiko anztura. Gizarte honek ez dakikusten altxorrandia den ura. Taxo morro hau eheldu da, azabaldu suminduka, bizirautea jokomuga. Bainari baino behar genioke, zarfo